Aucha.info. Ilustratuaren bigarren alea, lehenengo zatia atera genuen, lehenengo alea izan zen historia urrea eta erromanizazioa, eta behin honetan erdiaro luzea, ez, sartu dugu. Bigarren tomoa da, atzetik etorriko dira hirugarrena eta laugarrena, oso arro gaude, oso pozik, testua sumea da, eta batez ere, noski, ilustrazioak dira gehien merezi dutena, ez? Ilustrazio bikainak direlako. Martin, jo gehiena. Hitz gutxitan asko esaten dela, gainera eskema orokor hauek normalean ez dira agertzen historia liburuetan, eta gainera ilustratua da, ez? Eta hori Euskal Herriaren historian gutxitan gertatzen da. Normalean pertsonairi gabeko historia izan da, urpe erigirik gabeko historia izan da, falta izan dira baita ere estenatokiak, eta gu saiatu gara liburuki hauetan sartzen hori, ez? Aurpegiak, estenatokiak eta testu inguruak. Eta alde horretatik oso pozik gaude ze emaitza atera den. Chapter 2.